Kaixo familiak egunon, kursoarekin hasi gea eta pandemiak ekarri digu lehenengo arazoak. Pentsatzen genuen ja pandemia gainditzear zegoela eta lasai samar geuden, baina oraindik pandemiarekin gaude. Orduan protokoloak eta neurriak indarrean mantendu behar ditugu. Kasu honetan, informatu nahi zaituztet, positibo bat izan dugula ikasle batena, eta horrek sortu duela protokoloa martxan jarri ondoren, Osakidetzako gure referentekin hitz egin ondoren, erabaki da 8 ikasle LH3koak konfinatuta egotea. De hecho, ja bere etxean daude, tutoreak ja familiekin hitz eginda daukate, eta protokolo martxan daude. Hortik aparte, nolabai badaukagu beste bat LH5ean, badaukagu HH2an ere, kasu batzuk konfinatuta daudela prebentiboki, bere familietan eta inguruan positiboren bat egondalako. Beraz, pandemia garaian gaudenez, eta oraindik jesten ari da, baina kasua badauzkagu, atente mantendu beharko gara. Ikastolan aldetik, jakin ezazue, joan dan urten bezala, gu izango gehala informatuko zaituztegunak nolabait horrelako kasuak ematen direnean. Ez egunero eta ez banakako kasuak, baino beti talderen bat edo konfinamentu bat ematen balin bada esanguratsua, honen bitartez informatuko zaituztegu. Agur.